txibatazu dugu zen herriz. Particularmente, noi esaten, baina ni badakik ze familia izan. Hemengoek. Txibatazue zertarako, nozi izan da, ze pasau zen orduan? Txarto jausten bat zan, espakon guztetan bat abesti, zan iguale Frankon partekue da. Jotxi batazu da, areke ez da bien, inbestietan. Zer hartu da, venga. Bueltatu zanien, Santoñatik, bat ematek esango zen, ez da ekin hori. Hau etzien jak eta hau... Bai, hori egin da, hola. Da hartu da kamion, venga, albata, aberanean. Bai. Eta zuk orduan ez tozu gure esan, baina badak izan hortzu dira. Bai. Eta gainera... Hori askotan ez duten entzun, baina hori entzun duten. Eta gainera, gero hemen zure klienteak izan ziren, ez da? Bai, familizie bai. Gainera horren zenik ez da jakingo hori. Hori gauza zerak horrek dakiu geuk zera.